selekzioari eutzi indarrez Euskadiko enbasadoreak legez.
Mexikotik abiatuta, gero jo zuten Habana, nekea ere bilatu zen ta, izan zuten nahiko lana. Jose Martiren monumentua, utziz lore sorta bana, bere ganatzen asmatu zuten Kubako zalego dana.
zen, baina lan ona egin da. Selekzioa desagertu zen, baina lan ona egin da. Batzuk Mexikon geratu ziren, futbola zuten barruti. Argentinatik eskean heldu zitzaizkion beste bati. Norbere kazan futbol jokoa segitu zuten zetatik. Bizimodua berregin nahian, lehen herritik urruti. Bi urtetako ahalegin hura eskertuko dugu beti. Bi urtetako ahalegin hura eskertuko dugu beti. Futbola eta